Gaur Jon Muñoz egingo diogu elkarrizketa. Txiki-txikitatik egonda dantza eta antzerki munduan murgilduta. Ez aizue, hau ez da Jon Muñoz. Jon orain ezagutuko dugu. Bueno, Jon, ongi etorri? Esker. Eta konta iguzu, nortzara edo nola aurkezten duzu zure burua? Ni Jon Muñoz naiz, 19 urte ditut, eta dantzari eta aktore bezala lanean ibili naiz. Baina, orain nago Madrilen ikasketak egiten. Arte dramatiko ikasketak. Osa, 19 urterekin ja egon zara lanean dantzari eta antzezle moduan. Bai, egon naiz gehien bat Atikus konpainiarekin, hemen Etxauriko konpainia bat da. Eta zorte asko izan du, zen oso txikitatik egon naiz mundu honetan sartuta, ezta? Orduan, horregatik pozik nago, oso txikitatik sartuta egon naizelako bai. Eta nolako zinen txikitan? Nola, zergatik zenukan horrela antzerkia eta dantza egiteko grin handia? Azkenean nahazten da, ezta? Txikia zarenean jokua eta interpretazioa kasi eskutik doaz, ezta? Ni oroitzen dut refleksio bat oso txikitan pentsatu nuen, esken izan nahi nuen gauza pila, izan nahi nuen magoa, izan nahi nuen bomberoa, bailazoa, iapaintzailea, izan nahi nituen gauza pilo, eta orduan konturatu nintzen, oroitzen dut pentsatzea, aktori izan da, hori guztia izan nahitek, ezta? Eta beste hainbat gauza gehiago, izan nahi zu, izan nahi naiz ni, aulki bat, zuhaitz bat. Orduan, oroitzen dut refleksio hori, ezta? Oso txikitan gauza asko izan nahi nituenez, esan, agian aktorea da nirea, ezta? Edo dantzaria baitere, jolas bat delako. Eta betidanik gustatu izan zaizu horrela imaginazioarekin jolastea eta txikitatik? Bai, oso txikitatik. Nik ez nuen futbola gustoko, ez nuen baloia gustoko. Ni beti bilatzen nuen imaginazioarekin zerikusia duen jokoak eta beti bide horretik jun naiz, ezta? Bai. Eta nolako izan zen, ze azkenean Atikusekin ez egin zenuten obra bat, eta nahiko arrakastatsua izan zen, eta gontzinen zu oso gaztetxotik, ez 11 edo 10 urte zenituenetik, hor mugitzen, Espainia osotik, ez? Bai, Espainia osotik. Egon ginen, obra ditzen da Maravillan, el País de las Miserias, egin genuen bai euskeraz eta bai erderaz. Eta mugitu ginen Espainia osotik. Obra da, bi ume, gerra toki batean bizi diren bi ume, eta nola gerra eta errealitate krudo horretatik nola ateratzen diren jokoen bitartez eta imaginazioen bitartez, ezta? Eta obra hori mugitu genuen, bai Madrilen, Bartzelonan, Tenerifen, joan ginen pixkat Espainia osotik eta ezakit 3 urtez egon ginen obra horrekin. Eta nolako sentsazioa edo azkenan heldutasun puntu bat behar duzu baita ere, ez? Joku horren barruan baita ere, nolako sentsazioak zenituen? Bidaiatzearen kontuarekin? Niretzat joku bat bezala hartzen nuen, ezta? Orduan ez dut niretzat zen obligazio bat bezala, baina egia da izan nituela ere nerabezaroan gehien bat dueloak, izan. Zeren niretzat zaila zen nerabe bat izan da, nerabeen aurrean interpretatzea zen. Egin genituen ere eskola askoetan interpretazioak eta antzerki obrak. Eta niretzat duelo bat zen nerabe bezala beste nerabeen aurrean interpretatzea eta horrek. Hasieran pixka bat zaila izan zen, baina oso harronago duelo horrekin bizitzea eta duelo hori pasatzea, ezta? Eta zaila zezentzutan inseguritaatengatik edo zen nerabezaroan bizi izan nuen hori pixka bat inseguritatea eta antzerkia eta dantza, beti izan asko gustatu zait, baina beti egia da zerbait ez dela normala, ezta? Orduan bizi izan nuen pixka bat, nik hori egin nahi nuen eta esan nuen, aurrera horrekin, ezta? Baina gogoratzen dut pare bat urtez zaila egin zitzaidala, baina ja hori pasatu dut eta oso pozik nago egiten ari naizenarekin oso seguru nagoela, ja. Eta ez oso seguru, baina bai seguruago, ez da. Eta hori zer dela, eta ez zenituelako erreferenteak edo... Nik uste dut nerabe guztiak bezala ari garela bizka bat gure burua bilatzen eta beti galderak burura etortzen zaizkizu, ez da, ea egiten ari zarena ongi ikusiko den edo ez. Orduan nik uste dut
txorrada bezala, baina azken finean nerabezarenean gauza horiek garrantzia dute, ezta? Eta nolakoa zen adibidez, zu baleta egiten zenuen, ez? Txiki-txikitatik, eta azkenean, gehiengoa ziren neskak, ez, klasean? Eta mutil bezala hori nahiko, seguru zeneukan, esaten duzun moduan, betidanik, ez? Baina, sentitu altzara noizbait baztertuta edo... Ez. Nire gustua oso arginekan, baina horregatik azkenean ez nuen oso traumatikoki bizi zen ibanekien hori zela nirea eta banekien etorkizunean hemen jarraituko nuela eta hemen nago oraindik, ezta? Bai dantzan, bai antzerkian, ere argazkilaritza asko gustatzen zait. Orduan, artearekin zerikusia duten gauzak beti eskura izan ditut. Zure lehenetariko, antzerkitik irabazitako xosekin erosi zenuen zure lehenengo kamera, ez? Bai, hola da, bai. Zer nolako argazkiak eta filmak egitea gustatuko dituzu? Eski begira, gustatzen zait bai kamera aurrean eta bai kamera atzean egotea, ezta? Eta niri gustatzen zait gehien bat egunerokotasuneko argazkiak egitea. Bai retratuak, bai festak, bai eguneroko gauzak, ezta? Asko gustatzen zaizkit. Adibidez, aurkitu dut orain nire aitaren kamera analogikoa, konpondu dut, eta hor nago JK kamera investigatzen eta retratuak gehien bat egiten. Jende polita edo gustatzen zaidan jendea, karakteristikoa argazkiak ateratzen. Eta noiz esan zenuen, betidanik izan duzu argi ez, baina noiz esan zenuen, joango naiz Madrilera antzerkia ikastera? Madri ez neukan argi, banekien Madri leku ona zela zen, bertan nolabait gauza asko egiten dira arte munduan, baina lehenengo probak egin behar nituen eskola sartzeko. Orduan, Madrilen ez baninduten hartzen, beste leku batera joan behar nintzen, egin nituen frogak Valladolitzen, eta baitaren Madrilen. Eta Madrilen hartu ninduten eta hor nago. Baina Madrilera joatea argi izan nuen, ustut hasieratik hiri bat delako, baina berdin zitzaidan bai Madri, bai Valladolid, bai Barcelona, nire nuena zen herritik kanpo hiri handi batera joatea. Eta nolakoa da hiri giroa? Nahiago duzu herria baino edo? Hori galderak zaila nietzat. Esango nuke, hiriak dakana ez daka herriak eta herriak dakana ez daka hiriak, ez? Baina hiria asko gustatzen zait gauza asko mugitzen direlako, ezta? Bai jendea, bai artea, antzerkia, museoak, eskura abaniko oso handia duzu eta oportunitate asko dituzu, ezta? Horregatik nekan argi hirira joan behar nintzela eta gehiago artista bezala, ezta? Sortzaile bezala. Zu zure burua ikusten duzu sortzaile moduan baita ere, zure gauza propioa sortzen dituzu? Bai, eskenik aukeratu dut interpretazioaren bidea eta oso pozik nago aukeratu dan bidearekin eta asko ikasi nahi dut bide horretan, baina nik ez dut nire burua aktore bezala bakarrik ikusten, ez? Ni dantzaria naiz, aktorea ere, argazkilaritza asko gustatzen zait, orduan ezakit etorkizunean bakarrik aktorea izango naizen. Artista, ez? Bai, sortzailea, gustatuko litzaidake bakarrik sortzaile bezala ikustea, ez da zen, makil guztiak ukitzea gustatzen zait. Claro. Eta zertan ari zara orain? Proiektu dituzu hor eskuartean? Orain gehien bat eskolarekin nago, baina ginuen azken proiektua Zalamero deitzen da. Superglue film konpainia batekin egin genuen. Eta hau da honetan, 10 egunetan largometrai bat egin genuen. Eta hori da azken proiektua. Eta zertan datza? Kontatu aldi guzu pixka bat? Ez dago hendikan estrenatua, ez? Estrenatu zen Madrileko zinema batean. Bai, daramatza 2 hilabete edo ostegun guztietan proiektatzen. Hala, ze guai? Bai, eta beti galdera hori egiten digute eta ez dakigu nola erantzun. Nik uste dut Zalamero dela azken finean udako largometrai bat, ezta? Hitz egiten dugu gazteok, amodioaz, desamodioaz, aukerak hartzeko zailtasuna zen. Gazteok ditugu, uste dut, dagoela hori, ezta? Aukera batzuk, aukerak egiteko zailtasuna daukagu askotan. Eta hori da pixka bat largometraiaren nukleoa, ezta?
Aukerak izaten zuten... Ba, ez dugula gustoko aukeratzen. Eta nik hori bizi izan dut, ezta? Beldurra ematen digu askotan aukeratzea, beldurra dugu. Orduan, largumetraia horrek hitz egiten du pixka bat aukerak eta hori egiteko beharraz edo batzutan ez da aukeratu behar, ezta? Baina hori pixka bat uste dela nukleoa, aukerak. Eta gauza bat hartzeko beste bat utzi behar duzu. Eta hortik jaiotzen da largumetraia. Eta beti horrela da? Beti zerbait aukeratzerakoan beste zerbait utzi behar duzua? Eski ez beti, hori da gauza, ez da hor dago konfliktua. Zen batzutan uste dugu gauza bat bide bat hartzeko beste bat utzi behar dela, baina batzutan eskutik joan aldira bi gauzak, ez da? Hori da, bai. Eta horri buruzkoa da filma. Eta gainera filma oso interesgarria da niri iruditzen zait oso ongi isladatzen duela udako atmosfera. Udan zu esertzen zara film hori ikustera eta berehala udako atmosfera iristen zaizu. Ez da oso sentikortasun handikoa zentzu horretan, udarekiko. Bai, askeagoa, ez? Libreagoa baita, ez? Bai, ondartza, beroa... Eski ez dakit nola azaldu, baita ere soinuak oso zainduta dago udaren xarma edo udaren atmosfera transmititzea. Eta hori zen helburuetako bat, eta nik uste dut hori erabat lortuta dagoela. Ze guai. Eta gustatuko litzaidake benetan kortoa largumetraia Iruñan proiektatzea. Bai, ba... Oraindik Madrilen bakarrik, baina nik uste dut gutxinaka zabaldu daitekeela, bai. Badaude espazioak ere, Nafarroan horrelako aukerak... Seguraski bai, eta gure intentzioa da, adibidez, Txauriko plazan edo proiektatzea, baina orain birusaren kontuarekin oso zaila dago, eta orduan momentuz egin duguna da Madrileko zinema batean deitzen da Cine de Embajadores, eta bertan ostegunero proiektatu da eta ja 2 hilabetez edo. Eta egunero betetzen zen, orduan egia esan da oso ongi. Oso pozik, ez? Oso ongi, bai. Eta adibidez, bideetaz edo aukerataz egon gara izketan lehenago, ez? Antzerki edo artearen bidea aukeratzerakoan, jendea normalean euneko eunera, ez? Pues ez dakit, botatzen du bere burua, ez? Edo azkenean ordu asko sartu behar dira, eta gainera zure esperientzia pertsonalekin ere lanketan ari zareneaz, denbora asko, ez? Bai, esan duzu azken finean, artista bezala bizitza eta lana eskutik doazela. Hori da, nahazten direla, ez batzutan. Beti, eta askotan pentsatu dut horretaz, eta azken finean sortzailea dena edo artista dena, ia kondenatuta dago, ez da? Hori da, pixka bat, ez? Hori eramatera eta kreazioa eta burua egunero taka egon bai lanean zaudenean eta bai lanetik kanpo. Hori da. Baina, bueno, baita ere artista bezala ere aukerak egin behar dituzu. Osea, nik aukeratu dut interpretazioa, baina ere aukeratu nuen dantza, ez da? Bai, edo zuzendaritza, ez? Edo zuzendaritza edo denetarik, orduan aukeratzea ere garrantzitsua da. Eta nola lortzen duzu oreka? Hain murgilduta zaudenean gauza batean, ez? Hortik, ez dakit arnasa hartzeko edo, nola lortzen duzu oreka? Ez dakit. Agian nik oraindik ez dut oreka lortu, ez da, oreka bilatzen ari naiz. Baina nik uste dut beharrezkoa dela hitz egiten duzun oreka hori pixka bat burua sano egoteko. Bestela, beti zaude proiektu batean pentsatzen edo, eta oso zaila da batzutan hortik ateratzea. Eta ze inspirazio iturri bilatzen dituzu, bai antzesterakoan eta baita ere sortzerakoan? Niri asko inspirazioa askotan sartzen zait begitatik. Argazkilaritzan, pelikuletan, filmetan irakurtzea ere asko gustatzen zait. Eta gero musika arloan ere inspirazio asko aurkitzen dut. Konkretuki, ezakiz artista inspiratzen didaten, adibidez Amy Winehouse asko gustatzen zait. Baina inspirazioa edonon dago, egia esan da bizitza arruntean ere inspirazioa aurkitzen duzu, ezta? Kalean, eskolan, autobusean, inspirazioa leku guztietan dago, ezta? Zeintzuk dira zure liburu, film eta musika edo abeslaririk gogokoenak?
Edo ze galdera zaila, gogoetan ari. Eske ezin dut aukeratu. Artista bezala, osea, adibidez Lola Flores, asko gustatzen zait, baina ez kantari bezala, bueno, kantari bezala baita ere, baina bere figura, ez da? Lola Flores artista bezala, bere figura asko gustatzen zait eta asko inspiratzen nau. Gero, film munduan Agnes Barda asko gustatzen zait, oraindik gehiago investigatu behar dut, baina asko gustatzen zait. Eta argazkilaritza munduan Vivian Maier asko gustatzen zait. Kale argazkilaritza egiten du eta asko gustatzen zait. Eta zein esango zenuke edo zuretzat zein da gakoa zoriontsu edo, bueno, bizitzarekin pozik egoteko? Zein da gakoa edo zer egiten duzu? Nik uste dut, modu asko daude, ezta? Baina garrantzitsuena edo niri funtzionatzen nik erabiltzen dudana da, ni gauza askotan pentsatzen egoten naiz beti eta gertatzen zait batzutan gauza bat egiten duan bitartean nagoela pentsatzen hurrengoan, ezta? Eta hurrengo hori egiten duan bitartean nago pentsatzen bestean. Orduan, nire bizitza batzutan bilakatzen da zubi bat bezala, ezta? Inoiz ez nago leku batean baizik eta beti leku batetik bestera juten. Eta orduan nik uste dut zoriontsu izateko oso garrantzitsua dela momentuan egiten ari zalena, adibidez orain elkarrizketan, eguneko egunean elkarrizketan egon, ezta? Eta ez pentsatu gero jango dudan bokatan edo ulertzen, ezta? Orduan, hori, nire askotan bizi egiten dut horrela zubi bat bezala. Hemendik ora eta ez nago inoiz leku batean. Eta praktikan jartzen ari naiz momentuan, eguneko egunean, ari naizenean, ezta? Hori bai antzerkian izan behar duzula oso presente, ez? Antzesten zaudenean, batzutan gertatzen zaigu, ez? Beste gauzetan ari garela pentsatzen, ez? Baina momentuko kutsu hori bai daukala antzerkiak, ez? Hemen eta orain, ez? Erabat, eske bestela antzerkiak ez daka zentzurik, ez? Bai, total. Zein antzerkiak eman dizun gauzarik onena eta txarrena? Onena? Onena, onena agian nirekin aurkitzea, ez da edo ni neu bilatzea. Izan da pixka bat, ia nik esango nuke institutuak baino gehiago eman didala antzerkiak, ez? Nirekiko eta nire burua gehiago ezagutzeko, eta oraindik hori prozesu bat da, eta nik uste dut ez dela inoiz bukatuko antzerkiarekin zure burua ezagutzea. Eta ikuste dut hori dela antzerkiak eman didan gauzarik politena. Eta txarrena? Ba aldago txarrik. Txarrena... ez dakit. Ikuste dut ezakala gauza txarrik. Momentuz ez dakit. Agian, bihar zerbait okurritzen bazait esango izut, baina printzipioz ez dakit. Eta nola ikusten duzu zure burua edo antzerkiaren etorkizuna hemendik ezakit 5 urtetara edo... Printzipioz bukatu nahi dut nire ikasketekin, eta gero nire burua ikusten dut edo ikusi nahi dut nahiko gauza askotan sartuta, ez da, hemendikara gustatuko litzaidake eta nik esperantza dakat horrela izango dela. Gauza ezberdinak frogatzea edo? Edo gauzak ezberdinak frogatu edo gauza batean egon eta eguneko egunean horretan egon, ez da, lehen esaten duena. Eta nik benetan nire horizontea nahiko argi ikusten dut eta gauza askotan egongo naizela uste dut. Edo gauza batean baina eguneko egunean, ez da. Eta hori da pixka bat nire helburua. Nire artea egiteko modua aurkitzea eta gero horretan egotea eguneko egunean. Oraindik ari zara zure sortzeko modua edo bilatzen, ez? Erabat. Oraindik ez dut aurkitu zer egin nahi dudan, badakit zer ez dudan egin nahi, baina ez dakit eguneko egunean zer egin nahi dudan. Eta horregatik nago pixka bat bilatzen. Gustatuko litzateke pixka bat ukitzen ditudan makil guztiak batean jartzea, bai dantza, bai interpretazioa, bai argazkilaritza, bai zuzendari bezala edo gauza horiek guztiak elkartu, baina oraindik ez dut nire artea egiteko modua aurkitu. Eta zure ustez artea izan behar da gizartearekiko konprometitua? Pues bai, noski izan behar dela, baina nik uste dut edo zer gauza egitean, mezu bat transmititu nahi baduzu, beti zaude gizartearekin konprometituta, ez da? Zen guztiok dara magu gizartearen motxila hori, eta zeo zer eginda,
nahi ala ez, gizartearekin konprometituta egongo zara, zeren mezu bat transmititu nahi baduzu ja hori konpromezu bat da, ezta? Orduan, gizarte honetan guztiok daramagu hori esan dudan motxila hori eta sortzen duzun guztia kutsatuta egongo da, ezta? Gizartearekiko. Eta baduzu horrela anekdotaren bat, ezakit zure ikasketak egiten Resaden edo Madrilen edo egin dituzun obretan hor mendikarat egontzarela? Anekdotaren bat... ez da anekdota berez, baina nik oroitzen dut Madrilera iritsi nintzen lehenengo eguna, nire maletarekin, hemen Txauritik Madrilera, herri txiki batetik Madrilera, eta nire egon superpozik, ez da, Madrid zer zen ikustera, eta hiri handi bat, eta ni ikusi nuen nire burua hiri handi batean, eta hori nire oroitzapena da, sentsazio pixka bat inbisiblea izango banintza bezala, ez da? Eta hori, noski, anonimatuak alde onak eta alde txarrak ditut, baina nik ikusten dut nire burua, osea, hemen egon banitz bezala, ikusten dut maletarekin, 17 urterekin Madrilen, metroan, hainbeste jenderekin, hainbeste aurpegirekin, pixka bat galduta, ezta? Eta hori izango zen nire anekdota, pixka bat nola iritsi nintzen Madrilera eta hainbeste aurpegi, hainbeste estimulu, pixka bat herritik, orain farra ematen dit iaia, ez? Baina, wow. Egia da, herri txiki batetan beti da familia moduko bat, ez? Honenrako eta txarrenerako, ez? Azkenean, bueno, alde batetik oso markatu dituzu rolak, ez? Izateko era, dizuan barzaren era, ez? Eta gero, hiri batetara joaten zarenean, hori, anonimoa zara, ez zaitu inor ezagutzen, alde batetik izan zaitezke zu, ez? Ez zaitu inor gaizki ikusiko, baina beste alde batetik ez duzu babes hori, ez? Edo azkenean... Karo, azken finean esaten zenuen, azta herrian ezagutzen duzu dendakoa, ezagutzen duzu tabernakoa, ezagutzen duzu herriko jendea ezagutzen duzu, baina hiria iristen zara eta milaka aurpegi ikusten dituzu egunero, milaka estimulu, eta badago sentsazio bat ere hainbeste jenderen inguruan bakarrik sentitzea, ezta? Eta hori bere alde onak ditu noski, zen bakarrik egonda edo anonimatuan egonda, libreago, ia, ezta, sentitu zaitezke. Baina baita ere ez da gertutasun eta bero sentsazio hori, ez da herriak duena. Bueno, zu bi mundu horietan, ez? Zaude orain murgilduta, batetik bestera, baina gustora bietan, ez? Bai, beti gertatzen zaite, Txaurin egon da, Txaurin 10 egun, eta beti nago ja Madrilera juteko grinarekin. Eta Madrilen egon da berdin, beti nahi dut herriak ematen didan lasaitasuna, eta baita ere herria da, sortzaile bezala aktibo egoteko leku bat, ezta? Zeren naturarekin eta lasaitasun hauekin baduzu kreazioak egiteko eta inspiratuago sentitzen naiz herrian, hori egia da. Bueno, etorkizunean beraz, Txaurira etorri eta sortu, eta Madrilera joan eta, bueno, egin, ez? Total. Pixkat hori da momentuz dudan sentsazioa. Herrian beti lasaitasun hau, eta bueno, hirian egia da ikasketan murgilduta egonda, ez dut denbora askorik nire gauzetan edo nire kreazioetan pentsatzeko, baina herrian nagoenean eta bueno, orain Gabonetan eta hori pizten da, ezta? Ba, oso ondo, Jon, mila esker guztiagatik. Zuri. Eta zorte hon, Mila esker. zure proiektu guztietan.